izango diren ulertezin hoietan eta hor hor izango du. Nolabait bere jakituria erabili lezakeen unetan, baina da pagora Perez Marc Soulerrek erantzun beharko luke. Azken jarri da orain Marc Soulerrek. Eskai jarri da, baina ez aurrekoekin bat egiteko intentziorekin, baizik eta hor lehen izan den mugimendu hori eta jendeari gogoak entzeko. Hor elkarrekin izketan etari baitira. Eta hor ez dago aurrekoekin bat egiteko intentzio bizirik. Lau Eskai hemen atzeko taldean, bi Movistar. Kanondel, birekin, Muriasek bat badu. Hor, Tao Geoghegan. Sebastián Henao, Mikel Nieve eta Kiekoski dira Eskaikoak. Rubén Fernández sartzen ari da. Haze ritmo jartzen ari den Kirillenka, eh? Eta zenba demoran, Usabiaga. Hortekan ere bai, eh? Berak egin du lana. Eta martxe honetan aurki gailurrera llegatuko dira. Kilometro baino gutxiago falta da gailurrerako. Gorra du, eraulek, azken hau. Basil Kirillenka. Honek ezkutatzen du, egiten duen esportzua. Ez du imintzio ditikienik ere egiten horrek aurpegian. Ia zimurrik ere ez du erakusten. Erne da Simon Yates. Erne Simon Yates. Berriz ere Britaniarra. Bigarrena du, bigarren erritmo aldaketa lasterketa buruan Simon Yatesek. Eta indarra badu Henaok erantzun behar dio. Henao da hemen erantzun beharreko gizona. Kirillenka bere lan egin du, Henaok erantzun beharra dauka, orain erantzun gizona berea da. Edo Soulerrek, Gorka Justu Xamar larri hor. Erne Simon Yatesen eraz hori, eh? Gorka zinean. Gorkatzean Simon Yates oso indartxu. Ez dago gaur Gorka garaipena lehiatzeko moduan. Eta Soler ere uste baino baxuxiago. Zulo egin du. Orain erlojuaren kontrako saio dauka Simon Yatesek. Erlojuaren kontrako saioko saio dauka. Gidea putxita hor. Horlana dago. Lutxe egin du, baina... Bai, baina jarraitu barra duka. Jarraitu barra duka. Bakarrik... Lau lagun entzera datoz. Eta bakarrik etortzea. Komeni zailo, Simon Yatesek. Horra bantalla duka, Berona horri zatea. Bai, Berona dauka hor eta horikaren zat egoera paregabea. Aurrean, Simon Yates eta atzean Berona, Carlos Berona kontrolanak egiten. Begira, horrek moteldu egingo du erritmoa, zuloa unditu arazi egingo dio Simon Yatesi. Marka izango da. Movistar eta Eskaian arteko leia espero genuen eta ez batak ez besteak azkenean. Horikak eta indartsuenak, eh? Ez jokoagatik bakarrik, bai lehen Ibarrakoan eta orain Eraulen ere erakutsi du Simon Yatesek beste baino bizitasun gehiago daukala. Eta lasterketa jokatu den unean ere beste batzuek izan duten talde estrategiaren abantaila izan duela, hau da. Azpimarratu dugu Movistarrek hiru gizon sartu dituela, bi Iesaldia topatu nahirik ibili diren gizonak, Soler eta Izagirre, baina ez dugu aztu behar Orekak ere hiru gizon sartu dituela, Orekak. Hiru gizon eta bat errematatzailea gizon hau. Eta gizon honen lana bultzatzeko hor egon duela Houson eta orain kontrolanerako Carlos Benona. Beraz, Orekak lan zinez zoragarria egin du. Hainbesteko izenik gabe, hainbesteko presentzia edo nabarmentzerik gabe, baina zur-zur sekulako lan egin du nahi zuten egoera topatzeko. Hogeita lau urte dituen Britaniarra, Simon Yates, aurten Parisen izan etapa irabazita da. Iaz Espainiako bueltan irabazizuen Galizian etapa. Iaz Ordiziako klasikoare irabazizuen gizonek. Bianaietan hau da, lau hilabeteko zigorra dopinagatik bete behar izan duen gizona.
kontrol batean, berak sustantzia bat hartzeko baimena izanagatik, kontrolean esatea ahaztu eta lau hilabeteko zigorra jarri zioten, gero sustantzia hura agertu zelako. Berez baimena zuen, ez zuen esan, baina zigorra lau hilabeteko jarri zioten. Simon, zulo egin du. Deitzi. Hori badoa, garaipena, uste dut Fermin garaipena horrena dela. Ezin dio ies egin, atzean taldekide bat kontrolerako, bere indartxu, amaiera paregabea, ja, zirte dozar, tapustu, garbia dauka, Simon Yatesek. Euskal Herrian bigarren garaipena, izango du gaur hemen induren saria irabazten badu. Euskal Herriko itzulean ondo bilitako ziklista da, 2015ko itzulia bosgarren bukatu zuen. Eta lehen urtean berriz, Anoi postu batean erori, eta erretiratu beharren izan zen, Arrateko etapan uste dut. Lizarko irudiak, lasterketa burua murun, lasterketa buruan Simon Yates. Orain hau ikusita, Orikak egin duen estrategia ikusita, lehen urtean Aubisken amaitu zen etapa Espainiako bultakoare gogoan datorkit, izan erean ere oso estrategia usarta erabilizuen Orikak, eta Aubisken amaituko etapartan Simon Yatesek ere lan zoragarri egin zuen. Mari Blanki igotzen aurrena Jack Hikek ies egin zuen, gero Simon Yatesek, Ark lagundu egin zion, zain egonda, eta gero atzetik aurrerako sekulako lana egin zuen, eta garaipenetik 29ra gelditu zen gizon hau, Simon Yates. Estrategia bikain erabili zuen han ere Orikak. Espainiako buelta, 6. Mugatu zen iaz, Simon Yatesek. Aurten Paris-Nizan 9. Izan da, gora datorren gizona da, eta erne gizon horrekin. Garaipenerako lehenera aipatu dugu, 4 edo 5 aipatu behar diren zerrenda horretan, Simon Yates hor dagoela Euskal Herriko itzulian ere. Iaz, beste 2 urterako kontratua luzatuta da Orikarekin. Eta iaz, ordizian, ba, abaltzisketako azken igora jota alde gintzuen. Gaur bezala xe. Jo, ies egin eta garaipena lortu. Gaur egingo duena, iaz aurtizien egin zuen. Eta gaur aurtizien izan zituen arerioak, baino izan ezagunagoak eta maila zantiagoak direnak menderatuta lortu du. Lasterketa burua bakarrik geratzeak izan honek. Zuler eta Henao ibili dira uste genuena, baina zertxo bait batialxeago. Honen erasuari erantzutekotan, haiez zuten erantzutearen erantzun gizona. Mar Zulerrek eta Sergio Luisena. Hemen atzeko talde txoan. Kirillenkak bat egin duenez, Kirillenka Henaorentzat lanean, baina diferentzia gora egiten ari da. Kirillenkak pentsa zenbat kilometro dara matzen lanean ordekan eta aldapa gora, orain bat eginagatik eta bere borondate guztia jarriagatik, ez dauka gizon honek bezain pedal kolpe eraginkorra eta indartsua. Hori izango aldo saileaga bere izan ozen. Lasterketa lehiatzeko hautagairi sendoena, Kirillenka harrigarria da, murun gora ere, burura pasata, atzean geratu ondoren, batekin aurrekoekin eta berriz ere lanean ikustea, hau muru gainean da, eta 1 minutu erdira. Bai, diferentzia horrekin seguru da. Masuler orain ahalegin zen ari da, Movistarrek erraia bota beharra dauzka, egindako lan guztia errematatzeko ahalegin egin beharra dauka, baina mugimendu berantiarra dira hauek. Mugimendu hori edo ahalegina behintzat, eta pentsatzen dut berak ere jakin bazekiela, kontua da, abildadea indarra gaitasuna falta izan zaiola, Simon Yates mugitu denean, Masulerri eta beste ere, gaitasuna falta izan zaiola erantzuteko. Estrategikoki garbi zegoen antzegoela erantzun beharra. Ezin izan dute, ez dago besterik. Hori ezin da kritikatu, abindade falta ezin da kritikatu. Beno, aurreneko erritmo aldaketa Ibarran gora egin du, azkeneko zenen pasa direnean. Orduan txen mugitu da Simon Yates, Gorka Izagirre irtintzai orduan. Geroztik 9 lagun izan dira lasterketa buruan eta bigarren azken
kolpea, eraulen gora jodu eta geroztik bakarri da gizon hau. Aurtengo ekitaldia bere ganatzear. Hortxe unea, hortxe erritmo aldaketa egin duena eta begira, berehala, Sergio Luis Henaoka indarra izan balu hor, berehala erantzun behar zion. Eta Sergio Luis Henaok neurri batean eta distantzia batean Kirillenkaren gurpilean jarraitu du, zergatik? Indarrik ez zeukalako. Lapa behera orain. Hauek esan behar da, jeistarrek izan dutela aukera eskairekin profesionaletara pasatzeko Usabiaga, hauek etorkentzen nukoen turren abarmendu ziren, unen gute baten bietan behira bat zintituen. Lasterrek eta zora garek egin zituen, esan behar da eskaik luzatu ziren profesionaletara pasatzeko aukera, baina hauek aurika lehen etxizuten. Eta garbi izan zuten zergatik gainera, ez zutela egun guztia bestere meseetan lanean aritu nahi. Ideia garbi zituzten gazte-gaztetatik profesionaletara pasata edozeinek eskai bezalako talde batean besterentza lanean aritzeare, ia horretzat hartuko lukete. Hauek ez, hauek beraien burua garailetzat ikusten dute. Txapeldun izateko izara dute eta horregatik ez zuten eskairena onartu. Horikara joan ziren talde buru izateko eta erantzuten ari dira bata zein bestea. Bikainarekin egingo dio azken igoerari Saint Monjeitzek. Iaz bilagun izan zen hemen lasterketa buruan Joni Izagirre eta Sergio Luis Henao. Ena hor da atzeko taldean, baina atzeko taldea 36 segundura geri da orain. Honen bestez dena hori bigarren postua lehiatzea besterik ez zaio geratzen une honetan. Simon Yatesek, lan zoragarria, hemen txagertu da lehen, aurreko pasaeran, aldapatxe horretan, eta Gorka Izagirreko sondo erantzun dio nonbait gero, Gorka indarrez ustuta gatitu da, eraulen gora izan den mugimendu hartan ezin izan baitu erantzun. Baina Simon Yatesek erreserban indarra bat zeukan, eta bi taldekide izatearen abantailare oso ondo baliatu du. Batek lan eginduelako ihesaldiak aurrera egin zezan, eta bestea Carlos Verona kontrolan zoragarri egin diolako. Kontrolan zoragarria. Horre berak ere albidetu du Simon Yatesek tartea erraz handitzea. Ez bere pedal golpea bakarrik, baita Carlos Verona zaintza lanetan egoteak ere. Beno, ba Simon Yates hasi da azken aldapatxo igotzen. Hauek oraindik ez, hauek une batetik bestera hartuko dute ezkerrera bide gurutzean. Bien bitartean Simon Yates bakar-bakarrik ia garaipenaz gozatzen, lasterketa buruan, Indurain saria palmaresean ikusiko du une batetik bestera gizon honek, iaz gogoratu ordizian irabazi zuela Euskal Herrian, onbestez bigarren garaipena du gaurkoa. 24 urteko britaniarra. 5 metro hortik helmugara. Iruzpalau bihurgun oraindik, baina 5 metro baino ez. Berarentzat igoera, igoera proposa, errimo aldaketa bortitza duten txirrendularientzat baita benetan egokia. Bihurguneak eskubi ezker. Eta hemen markaketa, markaketa bigarren posturako. Marsuler, Henao, Woods eta Carlos Verona. Azken metroa bien bitartean jaitzentzat. Demoraldiko bigarrena izango du gogoratu Paris Nizan irabazi da urten aurrenekoa Simon Yatesek. Goi mailako igotzailea da. Eta batera eta bestera begiratu zator. Eta une batetik parez pare izango du hementxe helmuga pankartaren bila Simon Yates. Ordu azken bihurgunea. Eskubira. Garaipena ospatzen ari da. Barruan garaipena ospatzen ari da. Horika Eskot, Lizarra nagusi. Ez Movistar eta ez Sky. Simon Yates gaur. Indurain sarian garaile.
erakustaldia. Berak indar erakustaldia eta taldeak estrategia bikain boro bildu du. Bigarren posturako gutx, enao. Bien artetago. Cannondale bigarren postuan. Eta enao, orten hirugarren izango da. Gutxentzat bigarrena, Sergio Luis Henao hirugarren berriz ere podiumean kolombiarra. Laugarren Berona eta bosgarren Marsuler. Pentsa, Movistarrek egin duen lan guztia ze sari tikiarekin jaso duen azkenean. Kiri Jenka, horrek ere saria merezi du, sabiaga. Podiumean ez du sariak izango, baina merezi du saria. Izango du, taldetan estimazio bat dauka eta kontratu faltarik eta diru poltsa egin duen guztia egin da, pentsan ondatorren. Zer postu egin duen, bai jauna, hori da kontua. Horregatik aipatu duen segurazki Gorka Izagirre indarrez ustuta gatitu dela hemen Ibarren egin duen esportuagatik. Orduan ez baita, Kirillenka Gorka bezain indertxo egon, baina gerorako indar gehiago zeukan nonbait. Gorka Izagirrekan egin duen erritmo aldaketarekin eta indarra gutxi egin ditu nonbait eta deposito guztu egin zaio. Baina bikain, bikain ibili da. Egin beharreko egin du eta egon behar zuen lekuan egon da Gorka Izagirre. Bera garaipena lehietzeko zuen aukera oso ondo jorratu du. Esan dugu hasieran, iesaldia topatu behar zuela eta iesaldia topatu du Gorka Izagirre beste behin. Ruben Fernandez eta Gorka. Gorka Izagirre elkarrekin, Movistarreko biak elkarrekin, goratu zuer, aurrean sartu dela. Bosgarren izan da zuer, seigarren Kirillenka. Zazpigarren eta zortzigarren honen bestez. Hemen duzu irabazlea. Ia zaurdizian. Modu honetan txe bakarri garrapatu zuen elmuga. Bene garaipen guztiak izango ziren horrela. Hau ere bizkor-bizkorra edo, bueno, inguruan errimo aldaketa ona du igueran, baina bestela bintzat demandako garaipenak eta Espainiako bueltan lortu zuen ere, bakarrik ies eginda lortu zuen. Eta horkutzeneko enturrean lortutako bat, talde txobatean, baina talderen aurrealdean jarretan aldapatxo.